Alde batetik ikusi ditugu presentziak, beste aldetik motivazioak eta beste aldetik estrategiak. Presentzia kuantitatiboak, base emakumeek gero mentxu komentatuko du sakonki, zenbat emakume, ze kargutan, noizti, ze konseiutan, eta bar. Eta presentzia kualitatiboa, ba, emakumeen parte hartzearen inguruko gogo eta ze testu inguruan ematen da, ze baldintza eta ze nolako ezberdintasuna daude, ze karpenak egiten dituzte emakume. Bigarrenak motivazioak ere begiratu ditugu, ba, ze arrazoiak daude parte hartzeko, ze oztopoak parte hartzeko edo ez parte hartzeko, eta gero beste aldetik ikusi ditugu ere estrategiak, estrategia personalak, estrategiak instituzionalak, eta zenolako gauzak egin dirak emakumeen parte hartzea sustatzeko azkeneko urteetan.